Ongi etorri berri bere txerrendulariak websaiora, aste honetan beste gai interesgarri batekin gatorkizuegu. Esan genizuen hasieratik gure saioaren helburua beti izango zala gure txerrendularitza kirola hobeto ezagutzea eta kirol honetan dauden zehetasun, trikimailu eta alor guztiak ezagutzea. Beraz, gaurkoan txerrendularitzaren zehetasun txiki bat ezagutuko dugu, baina txerrendularitza lasterketetan ezinbestekoa dan alorra edo ezaugarri hori. Baina lehenago, astero bezala, goazen errepasatzera Euskal Errepideetan zer gertatuan aste honetan. Emakumeetako maila guztiak seguran izan zuten Euskaldun Txapelketako bigarren proba, eta bertan afizionatu mailako lasterketan Aliz Coutinhok irabazi zuen. Aliz, Frantziarra, Frantziako ekipo baten lehiatzen ari dela, eta nola guain Frantzian emakume afizionatuen lasterketarik ez dagoen, onara etortzen hasi dira, lasterketa batzuk egin dituzte hemen, eta eurentzat lehenengo garaipena. Eta nesketaz aparte baita ere juniorren lasterketa izan genuen larun batean, Lazkaomendiko proba klasikoa, bertan Unai Zubeldiak irabazi zuen, eta pasaden astean izan genuen modura juniorretan lehia horrek jarraitzen du onenak lehia dakate, lehia estua dakate, eta nabarmentzekoa ze maila polita ematen ari diren, eta ze estu izaten ari diren garaipenak. Urrengo aste honetan ja, lasterketa ugari izango ditugu, batez ere emakumeen partez, 4 lasterketa profesional izango ditugulako. Nafarroako klasiko 2, Eibarrekoa, Arrate mukatuko dana, eta Durango emakumeen sari klasikoa. Horretaz gain, abiatzen txapelketa ere izango dugu gurekin, Iturmendin, Nafarroan, Zakanan, eta aldi berean juniorrek eta kadetek euren lasterketak izango dituzte. Eta guazen gaurko gaiarekin, gaur, esan bezala, txerrendularitzak baduen berezitasun horretaz hitz egingo dizuegu. Eta zer, eta gidaliburuak dira. Eta zer dira, gidaliburuak? Gidaliburuak hementxe ditugu, bi txerrendularitza profesionalekako lasterketa bina, Euskal Herriko itzuliana, aurtengoa, eta Nafarroako Miguel Indurain sariko gidaliburuak. Eta orokorrean esan dezakegu gidaliburuak daudela edo zeudela, egia da, lehenago ere, lasterketaren informazioa guztia emateko. Bertan agertzen da nundi jungoan lasterketa, nork parte hartuko duen. Eta abarrekoak. Orain egia da, geroz eta gehiago, sare sozialetan eta batez ere webgunetan dagoela informazio guztia, baina hauek ere oraindik entregatzen dira txerrendulariek, edabideok eta denok ezagutu dezagun lasterketaren ezaugarri guztiak. Eta esan bezala, gaurkoan gidaliburu bat sakonean ezagutuko dugu. Normalean, portada kartela izaten da, edo, irudi polit bat, ordenean antolatuta dago, edozeinak bilatu nahi duen hori azkar topatzeko orden kronologiko baten. Eta noski, gidaliburuan ere aprobetxatzen da bezleen irudiak ondo erakusteko, hemen Euskal Jaurlaritzako talde olimpikoa. Hasieran hemen dugu mapa, etapa guztiekin, eta orain, pixkanaka etapa bakoitza ezagutzen jungo gara. Baina lehenago, noski, ze sailkapen daude, taldeok eta danok jakiteko zeintzuk diran ezagutu behar diren maiotak eta dortsal bereziak, noski, ze irabazi daiteken lasterketa honetan. Euskal Herriko itzulian adibidez, betikoa, sailkapen nagusia, mendikoa, gazteena, puntutakoa, baita ere txerrendulari, lehen Euskaldun txerrendularia, ihesaldian luzeena, danok jakin behar ditugun detaile txiki horiek. Bezleen arira eta ze telebista katean botako duten gure proba. Eta lasterketa ezagutzen juteko, hemen ditugu lasterketako ofizial guztiek. Hau izertarako daude, zu depende zer behar dezun edo nora nahi duzun, hemen dakazu
pertsona horren kontakoa jakiteko norain joan barezun, zan trafiko asunto bat ertzen inana, antolakuntzarena, komunikazio alorrak, irteera baten galdera bat, eta gero noski epaien zerrendare badago. Jarraian, hemen ditugu behi datu importante, batetik bulego iraunkorra eta prentsoaretoen kokapena, beti ere, gu edabideok, eta akreditatu behar den edo nor jakiteko nora jo behar duen akreditazioa jasotzeko, eta lasterketaren muina hor dago beti ofizialekin, antolakuntzako jendearekin, hor jakiteko akreditazioa jaso, sailkapena kontsultatu, erreklamazioa jarri, dana hor izaten da. Eta noski ere, txerrendularitzak bat duen arrisku hori kontuan hartuta, ospitalen zerrenda jartzen da, lasterketa igarotzen den tokidatik, ze ospitaletan erreferentea jakiteko eta txerrendulari bat ara eraman behar izan ez gero, jakiteko nola eraman duten eta telefono kontaktuarekin baita ere. Eta noski, Euskal Herriko itzulian, euskaraz egiten danez, beti ere saiatzen dira 4 hizkuntzetan, Euskal Herriko 3 hizkuntzetan eta ingelesez, informazio guztia azaltzen, euskara, gaztelania, frantsesan eta ingelesez, jakiteko ingelesek zer esan nahi du mendiko saria eta gu jakiteko zer den intermediate sprint. Eta noski, lasterketaren zetasun guztiak ematen baditu, jakin barko dugu ze talde edo ze parte ditugun. Hemen, Euskal Herriko itzularen kasuan, baditugu World Tour talde guztiak eta gonbidatutako UCI Pro Team taldeak. Baina baita ere, beste lasterketa batzuetan, profesional World Tour mailakoak ez direnek eta ez dianak fijo partaideak, baita ere izango dugu euren taldean zerrenda. Endurance-ariko lasterketan, hemen izan genituen World Tour mailako zenbait talde, eta gero Conti Pro eta Conti. Gidaliburuak erabilpen asko izan ditzazke. Horien artean, kida bat izaten da edabideontzat, batez ere zuzeneko kontaketa egiten duten edabideek erabiltzen dute, lasterketaren informazioa osatzeko eta horretarako, zenbait datu historiko jartzen dira, adibidez Euskal Herriko itzulian eta baita ere Indurengo gidaliburuan baditugu palmaresa, lasterketaren palmaresa, zeinak irabazi duen, aurreko edizioan zeinak irabazi zuen sailkapen bakoitza eta detailetxoak laguntzeko gero zuzeneko kontaketa egiterakoan. Eta oazen funtsera, zer da, etapak ezagutzera. Eta ez etapak ezagutzera nondik atera eta nondik pasa eta igaro. Hemen kontatzen dira ibilbidearen zetasun guztiak ondo jakiteko eta batez ere txerrendulariak adi egoteko edozein arrisku dagoela prestitzateko. Eta bi etapa mota esalduko dizkizugu batetik, eta gogoratu Euskal Herriko itzulia erlojupeko batenkin azizala, eta erlojupeko batean, etapa guztietan bezala, mapa dirazten da, egia da erlojupekoak motzagoak direnez eta txikiagoak direnez, mapa zehatzagoa dela, ikustearako kurba eta kale guztiak diran, etapa luze batean, ezin dena ikusi xe, baina Eta bestetik, momentu konkretutan, irteera eta helmugan, nun egon behar den bakoitza. Hemen zehazten da, nun berotzen dute taldeek, nun dago prentsa bulegoan, nun dagoen bulego iraunkorra, dana zehaztuta, azkenen kotxe asko, pertsona asko garenez, burbuia baten, ondo jakiteko bakoitzak non aparkatu behar duen eta non egin behar du lan. Eta gero noski, txerrendularen txat importanteena dana. Profila, jakiteko gora eta bera non egiten duten. Eta hemen askotan ikusten da, bestela ezin diran trampak ikusi, ze profilan derrepente markatzen badizu, koska bat ez dirudina, zu jun zaitezke Google Maps edo olako aplikazio zehatzeta hauetara, eta ikusi, hemen koska dago, hemen estu jungo da. Trampa horiek eta profila ondo behiratzea beti oso importantea da txerrendularientzat. Baina lasterketaren zehetasun guztiak ondo ezagutzeko beti errutumetroa da tresna nagusia. Errutumetroan ditugu zehetasun guztiek, kurba guztiak, nondik pasatzea zehatz lasterketa. Orain egia da trakak edo GPS artxiboak daudela, baina hori ezin da imprimentu, beraz, oraindik ere momentun begiratzeko errutumetroa dago. Rotometroen kasuan, mota askotakoak daude, baina batez ere, eta lasterketa profesionaletan eskatzen dena oso zehatzak izatea, eta edozein gauza berezi, bilbilgune bat, estugune bat, igoera berdin du zein markatzea eta abizatzea. Txerrendulariak mundu osotik ibiltzen dialako lehiatzen eta zein dutelako ezagutu lasterketa oro. Eta noski, profila hain luzea danen, ezin da ondo ikusi
igoerak nolakoak diran, horretarako profil propioak erabiltzen dira igoeretarako. Hau erlojupeko batena kasua da, beraz ez dago oso luzea, baina aurrera ikusiko dugu nola da portu handi baten profila. Beno, eta erlojupeko ez gain, ditugu etapa klasikoak, puntu batik bestera junten diranak, 100 kilometro edo gutxez 150 kilometro egitean. Etapa hau hartu dugu eredu, Gasteizetik Hondarribira juntzana aurten, gogoratu Joan Izagirrek irabazi zuena, eta hemen markatuta dugu ze, karo, esan duguna, askok erabiltzen dugu gidaliburua gauza askotarako, eta gure kasuan erabiltzen dugu mapa errepideak oso ondo ezagutzen dituelako, Euskal Herriko errepideak direlako, eta markatzen dugu jakiteko nola jun bargean grabatzera, eta bar. Erlojupekoaren kasuan, esan dugun bezala, hemen irteera zehazten da, eta nun egon bar da pertsona bakoitza eta nun aparkatu behar duen, hori garrantzitsua dela kotxe pila bat geharalako, eta kotxetaz gain kamioi eta autobus. Eta gero jarraian, rutometroa eta profila oso importanteak batez ere. Hau ez da rutometro zehatza, gero txirrindulariei ematen zaie GPS bat, eta are rutometro zehatzago bat, ertzainek ere erabiltzen dutena, trafikoa ondo kontrolatzeko, eta bar. Eta hemen ikusten da, ze portu igo behar dituzten, nun dauden kilometron, ze ordu espero duan, baina orduen kasuan ez da oso gomendarria ikusta, zer txirrindularitza hain aleatorioa da, ez dela inoiz zehatza ortegana, aproximazioa da besterik ez, baina beno, bai markatzen ditula kilometroak, sprintak eta mendateak. Eta noski, batez ere, itzulearen kasuan, hainbeste egoera izan da, portu nagusiak markatzen dira. Hemen ditugu adibidez, Jaizkibel eta Arlaitz, gure etxeko bi portuk, eta markatzea 500 metroro ze portzentegi dazkaten, zenbat kilometroa dazkaten, ze desnibela, baita ere portuaren hasiera nolakoa da, hori garrantzitsua da, geroz eta gehiago, portu hain motzak direnen markatzea nolakoa da hasiera, ze batzutan beheraka da, edo beste batzutan goraka, gaur egun oso garrantzitsua da portuetan ondo hastea aurrean, eta markatzen zaien nolakoak diran, erraitzen kasuan, dakizue pixkat, iloera dela kilometro bat, eta gero portu hasten dela, Jaizkibelen kasuan, beheraka eta beheraka da markatzen du. Beno, holako datuak profesionaletan eskatzen dirana, profesionalei informazio hain bezain ona emateko. Eta nola ez, etapa bat azaltzeko, azaldu behar da, bukaera nolakoa dan. Hemen, Hondarribiko kasuan, azaltzen da nola sartu behar ziren herrira, eta ze biribilgune, kurba, eta ze profila zezkaten azkeneko 3 kilometroak, egia da, hemen azkenen beste mundu batera zutela, eta ez zutela, azkeneko momentuko aldaketa izan zen, baina beno, horrela egin zuten, eta txerrendulariak ikusi behar dute ze biribilgune, ze profil dakan, estrategia esprintako edo azken momentuko eraso baterako. Eta ja bukatzeko, gidaliburu bakoitzaren bukaeran beti horrelako orrialde batzuk egoten dira lasterketaren araudia azaltzen. Eta hau, dirudi txap handia dela, eta bar, baina beti ondo irakurri behar da, ze lasterketa bakoitzak baditu bere arau propioak, adibidez bonifikazioak nola ematen dira, eta zein borakin, mendateak ze puntu azkaten, garrantzitsua diren gauzak jakiteko edo gutxura bera kontsulta arrazen izateko, txerrendulariek denborak maneiatzeko, adibidez ere kontrol itxiera sartzen da, ze portzentaiakin albeduren arabera, mendatetan zenbat puntu ematen diran, bonifikazioetan zenbat segundu ematen dira, ezagutu behar diran gauzak, hemen ondo azaltzen dira, eta beti ere nazioarteko txerrendularitza elkartearen, UCIaren menpe dauden araudiak dira. Araudi hauek noski hainbat hizkuntzetan datoz, gidaliburu osoa euskara, gaztelera, frantses eta ingelesen dago. Euskal Herriko 3 hizkuntzak gehi ingelesa, frantsesa eta ingelesa beti behartuta daude, txerrendularitza gidaliburutan egoteko, UCIren hizkuntzak hartzen baitira, eta hauek izaten dira momentu batean irakurtzeko gauzak, baina egia da, depende ze karrera, depende, hartzen duen araudia, lasterketaren bukaera aldatu daiteke, ze hemen jarriko balu, bonifikazioak ematen direla, eta beste lasterketan beste modu batera, emaitza nesta denbora berdina izan, araudi ezberdinak bonifikazioekin eta itxera kontrolekin emaitzak aldatu ditzazke.
Eta ja bukatzeko, sariak normalen jartzen dira, sari asko profesionaletan dirutza gastatzen da saritan. Euskal Herriko Itzuliaren kasuan 99.000 euro gastatu ziren saritan, kalkulatu itzuliak 1.200.000, 1.000.000 euro gastatzen ditula urtero, bakarrik Euskal Herriko Itzulia antolatzen, eta sailkapen nagusiaren irabazleak 12.000 euro eramaten ditu, etapa bakoitzeko irabazleak 4.000 euro hartzen ditu, eta diru desente mandatzen da. Eta hau da dena, hau da gidaliburu batek eman dezakena, egia da politagok edo bereziagok izan ditezkela, zehatzagoak, Euskal Herriko itzulia oso betea da, baina adibidez Italiako Giroko El Garibaldi famosoa ere fama asko daka, Burgosko itzulian oso rotometro txukunak egiten dituzte, Turrekoa, klasiko bada, egia da baita ere orain geroz eta gehiago erabiltzen dela PDF formatua eta batez ere GPS artxiboak. GPS artxiboa da GPS-en sartzeko artxibo bat dana ikusteko, ez duguneak, mendateak, informatikan ibiltzen diren prestaile fisikoek horiek erabiltzeko eta baina oraindik ere oso baliogarriak dira danontzat, ez bakarrik txirrindularentzat, prentsarentzat, antolakuntzarentzat, denontzat, eta hauek dira gidaliburuak. Hau erakutsi nahi genizuen aste honetan, eta hola izan da. Eskerrik asko, berriro ere gurekin txirrindularitza disfrutatzeagatik. Gogoratu aste honetan Euskal Herrian 4 lasterketa izango ditugula profesionalekin, emakumezkoak danak, Nafarroako 2 klasikoak, Eibarreko sari nagusia eta Durango emakumeen saria. Gu bertan izango gara, gogoratu orain ja azkera dela mugikortasuna Euskal Herrian, beraz, bertaratu zaitezketela lasterketa ikusteko, baina beti ere eskatzen dizuegu eta lasterketa guztietarako eskatzen dizueguna da COVID-arkoako neurri guztiak betetzea, distantzia mantentzea eta maskaria beti eramatea. Eskerrik asko, eta hurrengo aste arte.